Kaixo, Ido eta Bego gara, Donostian gaude, Tejeria kalean, Egiako auzoan. Eta, ongi etorri Garrasi jatetxera. Garrasi taberna 2001an sortu genuen, Moska Paio eta nik, langabezian geunden hiruak eta taberna bat erekitzea pentsatu genuen, lehenengo beste lokal batean geunden eta gero onera etorri ginen. Gaur egun 3 bazkide gaude hasierako bazkideak, orain Maider eta Bego eta ni gaude, eta Maider eta ni sukaldean gehiago ibiltzen gera eta Bego gehiago barran. Hasiera batean, aukera guztiak ematen genitun, ez genekigun zertan bihurtuko zen. Egia da, nahiko hasieratikan konturatu ginela, vegetarianoaren aldetik jungo ginela, eta horreri eman genion. Guri bereizten digunan ikuste dut izango litzakela giroa, dagoela etxeko giroa, ze gu hemen etxean bezala gaude, eta gustatzen zaigu bezeroak gu etxean bezala egotea, eta gero prezioa eta kalidadea ere ona dela uste dugu. Garrasiko berezitasuna esango nuke patata eta tipula bolatxoak direla, tailarinak ere bai, arroz tailarinak kurri saltxarekin, baina gaur egingo dizuet rezeta oso goxo bat. Etorri nerekin. Gaurko rezeta izango da gari beltz krepa, barazkiak eta anakardo saltxarekin. Kreparentzako behar dugu gari beltza, piper beltza, kurkuma eta gatza. Anakardo saltxarentzat, anakardoak, baratxuria, legamia, gatza, eta barazkiak izango dira zenarioa, tipula, moreaza, albaka eta kalea. Eta gero tofua sartuko diogu. Hasteko, uokean egingo ditugu barazki guztiak. Hasiko gera tipulakin, azenarioa, moreaza eta tofua. Eta kalea azkeneko. Rezeta Maiderrek asmatu du. Eta egia da, guk Garrasin eguneroko menuan, egunero asmatzen ditugu errezetak, egunero aldatzen dugu menua. Bakoitzak beraldetik kurtso diferenteak egin ditugu, eta nahiko autodidaktak eta kuskuserak gera, eta hortan ikasi dugu, ez? Eginean ikasi ditugu egiten gauza diferenteak. Han utziko dugu pixka bat gehiago egiten barazkiak, eta egingo dugu krepa. Krepa egiteko behar dugu gari beltza, lehenagotikan beratua, aurreko egunetik beratuta, urakin jarrita, kurkuma, piper beltza eta gatza. Behin masa eginda, krepa egingo dugu kreperan. Ikusten dezute masa nahiko likidoa izan behar duela. Azken pausoa, krepa daukagu hemen, barazki potxatuak tofuarekin, sartuko ditugu barazkiak, botako dugu albaka fresko pixka bat, eta margotu anakardo saltxarekin ere bai. Joseba, espero dugu zure gustoko izatea gure gaurko krepa, eta badakizu Garrasi tabernan gaudela, eta etorri nahizunean gure platerak probatzera eta gozatzera. Edo gonbidatu zure platona, zurekin errezeta bat egiten aurrez aurre. Bai, venga. Hora horre erronka. Aio!